Arrastion ikus entzuleo gaurkoan bazkal ondorenean ez katoz, pilota bukatu ondorenean daukazu gaurkoan zuen asteko razioa, atzo ere kale egin genuen, juerga eta bazkariak medio, baina gaur gogotsu atoz. Eta ja, iganderoko zita bihurtu denez, gaurkoan ere kirola, hautan kirola izango dugu izpide horretarako, hirurako gure lagun aditua. Arratsaldeon, Mikel. Txaldeon, Ander. Bueno, kirola ez dakit. Kirola zizengo asko ikutzen ze atzo ez genuen gehiagik ikusi, gaur ere ez dakit asko ikusteko aukeraik izan dezun, nik uste atzokoaz gehiagik izan gaura gaurkon kirolaz beaz baino, bueno. Atzokoa ere saltzen ba kirola? Deporte olimpiko, ez? Bai, pixkat hortaz pentsatzen honitzen genula, atzokoa kirola kontsieratu eta hortaz itzen ze bestela esan edera gutxi ikusi genuen. Eta gure arteko apustuta ez taula itziten hasi gaitezke, ze atzore ontzian bat beste, gaur ere iruitze zaitu zatela goiz parte hortan. Bai, azkenean apustuarentzako beti dago tokia. Bai, esan beharra dago ikusentzuleari asteburu honetan gauza handiak pasa direla, primiziak ekarriko dizkizuegula gaurkoan, eta bai, apustuarekin lotutakoa nola ez, gure kuadrillako txomin, mingain bero xamarra dugu. Eta atzo alkoholak eta beste hainbat artefaktuk emandako indarrarekin, hor mingaina berotzen zaigu, eta batzui bestei baino gehiago, eta erakustaldiak eginez, eta pixka bat izan dira, saltxa izan da, asteburu hontan. Bai, astea hasi izan ja nik urte bete nituen, eta pixka ja berotu nintzen, asteburun zerbait diteko asmotan, da txominek ere justu gaur betetze zituen urtek, eta betetze ditu. Zorionak. Grupetako community guztian partez, txomin, zorionak. Entzuten hongo zea gaina seguruna. Erresaka pasaz, hoien etzan da, tetxoei behira. Bizi berrituz, alde bezala. Hoi da. Hortaz, arrozkon letxauke, así que... Seguro da. Zuloak tapatzeko. Ez zu lan gehiagik eukiko berpisten honek. Lanak goizean izan dizkik honek. Bai, hoi komentatuko hau. Baina esaten nahi nintzen, nola astea jartzezan, gubion urte betetzekin, proposatu genuen bazkari bat ditea, eta ez dugu esango nun, Hirurako Errepublika Independentian. Temploan, grupetoko sedea, behar bada? Behin etorri izate eta ia sede izendatu nahi duzu, oaindikan inberritu zera bazkari gehiago, Kolonizatzeko oraindik geratzen zaigu. Bai, ze oaindikan beste batzuk gaude... Bai, aurre hartu digute. Oaindikan, Xabi Artolak, nik gauzak ezakizki nik zetokitan dauden, baina beak oaindikan bakizki. Eta beak erakusten dit nun dauden. Nere txokoko gauzak. Así que pentsa jendeak ze ondo ezaututa dakan gure temploa. Barruraino sartu da, bai. Gure guain junbar deu pixkana sartzen. Beno hartzen, bai. Libre dagoenean sartu, ze hori toki demandatu izaten da. Bai, atzo ere azkenen... Hirurako atraktibo turistikoetako bat, ez? Bai, alare atzo... Kaputarrak. Bai, hori beti. Batean algitzan genuen. Grupeto beti izan da COVID-free. Bakoitza bere kubiertoak, platerak ere bakoitza bere garbitu, basoak ere ukitu ere zelkarrenak, eta bai, noski, hori guztiz errespetatuta beti. Bai, eta maskarilla. Hori da. €1. Eta sagardoa pajitarekin. Zulotxoa egin maskarillan eta tragotxoa. Hala esatu dute. Eta hau esan da, hoxe, atzo bazkariak askoako emantzun, baita kirol ekitalditarako ere. Eta hasteko, gaur urtea betetzen ari da, txominen kalenta da ipatu beharko genuke. Erakustaldia emantzun, bai. Bai, biok egon ginen eskalatzen, eta esan dion, txomin seguru sekulakoa bilduko ekela bihar, eta esatezian ez, Enauk lehengoa, esatetzuen. Urteak izango dituk, eta aguspatu nahi diat, familiarekin, eta ez dakiz, eta atzo, 7-8 parteraia bazkal ostean ari zen hor. 3. kubata ean ostean, edo 2. ez dakizen bagarrena, hor ari zen dominak eginez. Mikelek eta nik ere iragarritako bidetik, ez? Hori pixkat
Previsible bat zen nun bukatuko genuen. Arratsaldearen bukaerarako, bai. Etzen inungo, aditua izan behar jakiteko Txominek zein zuen. Gustatzen zaigu, beti ere erakustea, eta alkolaren indarrak, hori indartzen gaitu, ematen digu plus hori, eta adore horrekin, ezin lurrean egon, zintzile jarri behar. Hala ere, esan beharra daukat, naiz eta gajoak oinez ibiltzeko kapazitate asko galdu zuen, ja arratsalde parterako, sekulako erakestalia emantzula. Bai, bere eman egin zuen. Domina bat ekitea daukan exigentzi maila ezautzen dezuten, baina Txominek 20 domina ditzitun, bat ere gelditu gabe, denak ere ondo eginda, kokotza makillaren gainetik jarriaz, eta... Bomberotarako zegok. Bai, fuerte zego mutila. Ez dakit, gero gaueko ez dakit ze ordu txikitan ere, noski, toke dekeda eta hori denak, bazpare, pasa genituen temploan, eta goizeko 6 atera gara denak, bazpare. Legal. Dira, lanera. Hortaz... Egur moztera, basora. Ez dugu inungo lege arau austerik egin. Eta hori esan da, nola, batzen ez ni ordu txikitan ja gajoa etzela kapaza bat berare egiteko, esate zuen, nik orain iztiat egingo, eta zaki seitu juntu zaizken arrokeriak. Eta horren arira, gero gaurko txakalaldia. Mikel, hor, kondairak dio, Txomin dominadak, 20 dominada egin ostean, txokoko atetik trabeska sartu zela. Bizkarra ez zitzaiola atetik sartu. Ikara ari ze. Honek ere sekulako txikia egiteta. Baino trabeska hobe. Ez dakit naita edo nahi gabe, baino trabeska zebilen egia zen. Atzokon. Eta gaurkoan, zuk esan bezala, atzokoaren biharamuna etorri da, eta saio honen izenburu ondo jarritako biharamuna, eta gaur atzokoan txamponaren alde bat ikusi zuen, gaur berriz beste aldea. Gaur entzuleak pixkat kokatze aldera, Aitor hemen grupeton... Aurkia eta zurra, nola da hori? Aurkia eta... Aztu nahiz, ja? Ez dakit, euskeraz ez dakit. Txamponaren aldeak. Eta, horrela plana osatzeko asmotan ginen, mendi aldera joateko, eta hemen grupeton askotan izan den aitorreketanik plana atera dugu. Ernio Zabal aldera paseotxoa egiteko, guzki hartuz, normal, oinez, suabe. Eta azkenean Txomin ere animatu zaigu, eta ordu laurden berandu bada ere, 11etarako etorri zaigu. Eta bera fresko zegoela ematen zuen, atzoko viajea, eta gero, burua lepo gainean zuela oraindik, eta korri egiteko asmoarekin etorri zaigu gainera, baina gero korrika hasi ez, oinez astea utxarekin, hor hasi zaizkio, atzoko produktu guztiak borborka tripagarrenean, hankak arrastaka zituela horri bilida mendian gora, eta Ernio Zabalerako espedizioa, Lizar bakar, txabolan geratu da, ondo ezagatik nola baita esateko, ez dugu gaurkoan kumbrerik egin. Ez kara iritsi Ernio Zabalera, marka, Ernio Zabalerare ez iristea. Eta Fraileburun ia buelta manda, pixka bat gogor egin dietelako. Bestela, hori ere ez. Jose triste baino, gaurkoan? Eta keja zuen, zuek ez zenuten ez errebanik atzo ikaragarri bildunian eta ez da izer, badakizu ez, eskusa merke horietakoak, baina, gaurkoan erakutsi da, Txomin baju dagoela gaur egun, eta gaur bereziki. Eta horren arira, hemen askotan aipatu den apustu ospetsua, ia ja Tolosalde guztian edo Gipuzkoan bertan ere zeresana eman duena, eta nik uste, Minerren aldeko, dirua artekariak Txominen alde dirurik ez dutek atere kantatzen dagoeneko. Retan, 1-0 gehienez. Oso baju ikusi dundik. Hasieratik ikusten zen hori, eta beti esan izan dugu, eta oso garbi dago nik uste, Txomine ja pixkat kun behar dula pentsatzen apustu aldaketaren, ez dakit, Edanean adibidez, edo hortan ere ez dakit. Zertan? Edanean. Zertan? Edanean ere ez dakite. Atzo ere, Beak gainako mozkorra biltzen dituenik ez dago, seguraski. Baina atzo besteak ere, hau etxita... Edaten duenik badago. Bai, badago.
Euren artean atzo misterrak berak ere erakustaldi txipi bat eman zuen. Urruzolako txakolin botella entrepetxo y espalda, esaten den bezala. Bai, baina gero... Gero jeitxe egin zuen. Nik uste bai, ez? Ez dakit. Bueno, eske bakizu ez da hitz gehiagikoa eta orduan konturat ere ni bintzat ez nintzenin. Ba, gehiagiaten ari zenik edo ez dakit. Berotu egin zitzaigun, esan zigun, grupetora... Egin zuen, bere... Akzioa egin zuen. Basoren bat asisten dantzatzen. Eta arrastu hautzi zuen. Kristalezko basoa, txak, lurrera. Pentsa. Eta ero jasotzeko hau komeriak. Eta hori gogernak. Fregonarekin ez dakinik dantzan hasiote zen, o zer gertatu zen, baina... Beti izan da maisterra malabarista, bai mingainarekin eta bai fregonarekin. Bai, bueno. Baina atzokoan, mobilidade mugatuarekin ikusi genuen. Bai, hala esan beharko. Eta hau esan da, iere zaiz libratzen, Ander? Ez, atzokoan egia esan, fuerte eta erreparuri gabe. Gaurko erresakari bat ere behiratu gabe, atzokoan leña. Bai, atzokoan estelarra. Bai, fin. Fin edo, bueno. Ez bert... Bueno, Aitor igual, Mikel nik esango nuke ez bertxotan eta ez fin. Atzokoan altzen bezala errima bukatu eta aurrera. Atzokoan fin ire lengusua ikusi nuenik. Ba, hainik ere, bai, borra maia aldetik. Bai. Burua azkar zebilkin. Baino, hobena, hortikan netzako bintzat hobena izaten da. Alena aipatu. Irurako bain runi. Irurako lazka txiki ere, bai? Bai. Irurako dantzaria. Makala ez da. Bai, dantzaria, bixe. Erantzutea kosta egiten zaio igual, denoi bezala, baina jarri fina jartzen dizki, bai. Bai, puntua jartzen dizki, eta gero baina jartzen hasten dekenen, gero betendek 21 minutu bateri hitzik egin gabe. Esan nahi dizut, doinu eman gabeko hitzik egin gabe. Zoz esan behar badizu, ja, bertxo moduan esango dizu. Oida, eta kalidadea zaparte, kantidadeari ikaragarria, besteak bertxoa bukatzerako puntua ja, bestea berria bauka, ahotan. Eta gainera, erabiltzen du beti doinu iguala, astea jun eta asteak etorri, nikoa 3 aste buru jarraian, behakin, hor, temploan, eta beti gai berdina jartzen du. Gaia, barkatu, doinua bera jartzen duta. Oain dikan lotara beti juten naiz doinui buruan dutela, eta esnatu ere doinui buruan dutela esnatzen naiz. Eta beti ez du lanko baina doinu hori aldatzen da. Amets gaiztoak ere bai behar bada doinuarekin. Ez, alakorik ez. Rekuerdo hona uzten digu, eta orduan, amets gaiztorik ez da egoten olako gauetan gau goztuak izaten dira, Ni egia esan, gustora enitzen geratu. Erantzun bat falta izan zitaiten, Xabi Artola gorremeste puntu jarri, eta dakit, isila erazteko aukera hori ondo baliatu gabe geratu nintzela. Hau isiltze ez da erresa, Hori ere alaek. Zuek beak puntua jartzen dizu zuk erantzun, da gero beak erantzun ordez beste puntua jartzen dizu. Eta hola, ja, zikloa ez da bukatzen. Bai, eta jartzea erresagoa izaten da erantzutea baino, eta beraz, komeriak, erantzunean... Komeriak. Hori da. Hoxe ba. Eta bueno, gero Aitor, bere maia, zakit edo... Bera? Maia uste genuena baino. Jugua dela edo ez dakit, edo atzo bestela bere maiaz. Ez dakit nik Aitor bertxotan askotan ez dut ikusi, behar bada aurreneko aldia atzo, eta bai, egia esan maila altua ezkenuen inork eman, nahiko lan bagenuen. Alare maiarik altuena behar bada berak eman zuen, hori. Ba, izan leke. Hau ere, bertxo erantzunean, bai, grupetoko entzuleek dastatu ahal izan dute bere prosa eta bere jakinduria, beraz, bai. Bai. Baina beste guztio komeriak, ez? Bertsoa, 5-10 minutu utzi ezkero, bertsoa moldatzeko gaitasuna bai, baina bat-bateko hortan, Andoni Egainak eta hau duten abilezia hori, oraindik gehiago baloratzeko motiboak ematen dizkizu horrek. Gainera, eskusarik ez dago, esan genezake, alkolak burua mantxotuta, baina
Ez pentsa, Andoni Egaña, Iker Zubeldi hauek urarekin ibiltzen direnik bertxotan, hauek aurretik gukaina edana izango dute, eta alare burua ikaragarri erabiltzen dute, ikaragarri azkar. Bati baino gero hori bizitu egingo dio. Baitare. Bai. Eta guain esatera ni joan. Ja ez dakitzen bat denbora joango garen, baina honez gero... Ordu larden bat, bai? Ordu larden bat, 20 minutu joango gara, eta entzulak esango du. Hau kirola zari aldira, ba? Kirola, orain, izango du izpide, lasai. Hau, kirolaren, asteburuko kirol ekitaldi garrantzitsuena atzoko bazkaria baitzen, eta gero, bigarren mailakoak, erreala... Jartzea garrantzitsua zela, Bai. Eta pixka bat... Oain ja badakite, edo zein futbol analisi, puta egingo deula. Ez besteetan bezala. Ikusi ere egin, da ikusitako asko aztu. Batzuk ondo ikusi ere ez, eta kontestuan jartzeaz aparte, beste guztiarentzako eskusa pixka bat ez, atzo zergatik grupetu etzen izan, gaurkoan ere, eguzkia zegoela tarteko, besteak siesta gustora egingo zuela tarteko, atxaldeko 7 etorri gara, eta dena, kontestuan jarrita dena ulertzen da ez, zergatik ordu berri hau, eta gaurkoan, atzokoan, kale hori zergatik ez. Zogan, grupetoko lan bilera teknikoa izan genuen, hori ideak sortzeko eta sormena lantzeko nik uste. Eta... Jendeak ere propusatu zuen. Grupeto bera atzo grabatzea hor bertatik. Bai... Baina... Teknikoki zailxamarra izango litzateken gauza. Bai, eta entzuleari errespetuare batik bakarrik. Bai, erotuko genuke bestela. Berez oso podcast serioa ez izan da, atzokoan nik ez dakit zerraterako litzateken. Ez, atzokoan egia. Mai inguru serio xamarrak... Hori aipatu nahi nizun, atzokoan, benetan disfrutatu egin nun, ze aspaldi kuadrillako bazkaririk eta horrela elkartu gabea ginen, eta alde hortatik, ez karta, ez telebista, ez nik ezerren nuen ezer faltan bota, ikaragarrizko konversazioa zegoen, aspaldian juntatu gabe eta hori hitz egiteko gogoa, eta azkenean kuadrillakoak eta betiko lagunak izan da zer hitz egina asko zegoen atzo, eta hori, naizta, alkolaren efektupean izan, edo denak ambiente alegre batean, konversazio serioak ere asko atzo, bai. Horrek harritu eta poztu nindun. Bai, eta alkolan efektu izan liteke, arrazoitako bat, baina nik ez dut uste. Alkolik egongo ez balitz, isilik egongo ginekin nik. Ez, baina... Bazkari baten moltan beti sortatzen da gure kuadrian bintzatola zer hitzeina, eta... Bai, hori... Zer esan nik ez, alkolak ere egia lagundu zuela. Hori azpimarratu nahi nuen beste aldetik ez, alkolakin berez lotu genezakela, beti txorakeriak edo... gauza serioak alde batera utzi eta denak parrez eta buiakao kantari ibiliko ginakela, baina ez, atzokoan naiz eta alkola horri izan, serio hitz egiten ere jardun ginela. Bai, aritu ginen. Eta ez dakit, ez otorduetan bakarrik, gero gauean ere, bakizu, alkolak eta bere prozesuak izaten ditula, eta oso goian egon zaitezke. Edo oso behan. Dominanak egin zituen garaio horietan, gutxi gora bera, ez dakit arratsalde parte horretan. Eta gero ez dakit, gero gauen aritu jardun ginen, gauza sakonez gain izketan, eta gero berriz ere pertsotaren hasi zineten batzuk, jorgantzera gehiago, gero berriz ere konbertsazio sakonak, eta ez dakit denetik izan genuen atzota. Ni benetan gozatu ginen. Bai, benetan saio ikaragarria, estelarra esan bezala, kirolekitaldia bigarren mailan geratu dira asteburu hontan, eta alde hortatik, hori, atzo erreala jokatu zuen, pelota ere izan zen, gaur bere bai pelota, Mikelek esan bezala denak enteratu egin gara zer gertatu den, ikusi agian ez, oso konzentratuta esango genuke, emaitzari begiratu besterik ez dago adibidez, Realaren partioan ikusteko, Erreala lehen urtean bezalaxe, abendu hontan goitik bera etorri zaigula, Txomin atzoko ordu txikitan bezala igual. Bai.
eta pena hundiz. Zotza urtuz doa. Ala ematen du. Eta ez ja emaitza aldetik bakarri, baizik eta ja joko aldetik ere, bueno, egia da, jokalariak ere ez direla sasoi betean gendenean urri erdian jokatzen zuten jokalari berak. Atzokoan beste 11ako bat atera zuen Imanole, baino ez dakit, nila erreal asko jitxita ikusten dut, eta pena handia. Pena handia eman zidan, atzo zerbait ikusiko bagenu nola kirola aldetik hori izan zen, azken ordu erdia bueno, ez dakit, beti ere izaten zen, alde batera begiratu bestera, baina, bueno, Begi bat, bai, belarria hor jarrita. Bai, eta, bueno, bintzat pendiente egon ginen, eta ikuste zen reala etzela joko izugarririk egiten ari, eta ez dakit, nahia, leheno, goatzen naiz, astebururo beti, selkapena begiratzen eta izaten nitzela, orain ja, selkapena bazpare ez te begiratzen. Ze bera guaz, eta irabazi arte ez te begiratuko. Ez begiratzea, ze gaur komentatzen zuten, ez da, Granadak berak irabazten bazuen, 4-5 puntura geratzen zen, beste talderen bat ere bai, hor, taula erdialdean zegoena, eta alde hortatik, bai, pixka bat bera datorrela reala, ez dakit, nik entzun dudanez edo irakurri dudanez behintzat, atzokoan ere bigarren zatian dominatuz, baina ate aurrean, bueno, antzututa jarraitzen dutela ematen du, baina atzokoan egia esan, etzen hain garbia izan, realak irabaztea edo berdintzerik merezi zuenik, eta eraz pixkanaka bai bera datorrela. Gero gainera honi gehitu behartzaio, jendea ez dakit beste taldeta, baina realearen kasuan, nahiko, ez dakit, pazientzi gutxikoa dela, segituan kritikak hasten dira, eta jokalariei gaizki esaka segituan hasten gara, eta horren arira, atzo Isaken gestoa ere ikusi genuen golaren ostean, bi belarriak tapatuz, behatzekin, pixka bat, Aritz Seferovic errealeko aurrelariak bere garaian egin bezala, ez dakit, ambientea ere okertzen o krispatzen ari ote den. Nik esan dezuna, normalean, batzutan askotxo eskatzen zaiela errealeko jokalari editari, ez dakit nik, nik usteet realak maila baduela, eta behiratzen badezu transfer market eta hauetan, taldean balorea ematen dizuenan realak, munduko, ez dakit, 35 edo 30 bat garren plantillarik, balora handiena duen plantilla, 380 milioi bat euro dira. Sevillaren pare, edo ustez pixkat gainetik gainera, eta Benfica eta hauen gainetik noski, eta ez dakit, talde garrantzitsua berez jokalari aldetik eta potentzial aldetik, hortaz, nik ustez baela garaia azoz eskatzeko. Ez tiu liga txapelketa eskatuko, baina nik uste Championsa klasifikatzea ez dela oso arraro izango, daukan taldea edukita. Hor, aipatu duzu, bai, realak balore aldetik adibidez, Sevilla batek ainako plantilla baduela, horri gehitu behartzaio meritua, esperientzia falta izan liteke arazotako bat, eta gainera, hori, arrobiko jokalariz osatutakoa dela, bueno, Sevillak ja izen konsolidatuak ekartzen ditu, realak, hori, arrobitik irtendakoak, eta hauek, bai, reala eta taldea ondo dagoenean, hauek ere ondo moldatzen dira, adibide garbia zen, bere garaian Charlie eta Dela Beia, naiz eta ez izan ikaragarrizko bi jokalari, Reala Championsean zegoenean ematen zuten Dani Alves eta Marcelo. Eta nik uste gazte hauei ere antzeko zoze gertatzen zaila. Taldea jeisten denean, bueno, ez dutela esperientzia hori, eta pixka bat talde hortatik sufritu dezakela Realak. Transfermarketa aipatuta, sartu naiz pixka bat begira botatzea, Mikel Oyarzabalek 60 milioiko balioa du, ez dakit Errealaren balio hori erreala ote den. Zuk 60 milioi emango zenizkioke Mikeli? Tokaioari. Ni pertsonalki bakizute ez, baina... Ez da 3 ere? Ez ikusita nola den balioak ere ia merkatuan... Bai, hori ere, bai. Ze, igual baina jute gara... Ez dakit Coutinho bat dela eta 1 milioi balio ditu. Horain dikan. Eta Griezmann berak ere balioko 1 milioi pila erra. Eta hortaz, bueno, ez dakit erabat objetibak izan gaitezken,
Azten bagara bestekin konparatzen, bueno, berba ondo jarri, eta dago balore hori. Nik ez nizkioke 30 milioi ere emango, ez da erdia. Garbi. Baina, bueno, hori ja gusto kontu eta ez dakit, baina... Diego Llorenteri hogei hemen bazizkioten, pentsa. Bai, Llorenteratik 20 ordaindu. Nik ez dut uste balorea olakoa duenik. Ez dakit. Zuala ere, denboraldi hasieran edo lehen urtean Diego Llorenteren nahiko zalea edo etzenuen oso, ez dakit, oso kontrakoa ere etzinen, ez? Ez que nahi zait jokalari oso, nahi txarra ez zaiten iruditzen. Ez, txarra etzen. Sekulako akatsak egiten zituen. Eta, bueno, hori... Eroat, nik uste. Edo, bueno, hori olakoak ez bazituen egiten ondo jokatzen zuen jokalari, ezen. Noski, gero ja, azken urtean, partida joan partidak etorri, utxoiek egiten zituen partidu, Bai. Eta hortaz, pixkat bukaeran nazkatzen bukatu nuen. Ja, atzo gure sagardo basoa bezala berea ere betetzen joan zen, eta partiduz parte du bere txantxoa jartzen zuen, eta azkenean esaten zenuen, honek buruan lepon gainean... Bai, azkenean puskatu, bai. Erlazioa puskatu dintzen, basoare puskatu dintzen, Diego Llorenteren ere puskatu zen, eta... Bueno. 20 milioi zituen, eta oso ondo. Atzo misteraren basoak okerrago bukatu zuen Diego Llorente baino. Beraz, Diego Llorenterekin nahiko ondo. Aperri bai nahiko ondo, nahiko gustora. Bai, etekin atera zaio. Guk atzokoari ez dakit haundirik atera nionik. Bueno, bai. Atzokoak ez dakit askorako bali izan zuen, baina bueno, Diego Llorentena bintza bai. Eta gureak ere nik uste pertsonalki askorako bali izan duela. Gero ja bakoitza ikusiko du. Eta futbola aipatzen hasita eta erreala, atzo zu jabetu zinen, ni ere jabetu nintzen, gure kuadrilan eta beste kuadriletan ere ikusi izan dut, hola komentatzen arituta asteburutan, Biwinger, Komunio eta plataforma hauek gaur egun duten sortzen duten sukarra jendearengan. Ze bizio klase duen jendeak. Ez da beste konturik? Ze kristo? Ez dakit pandemia izan den eragiletako bat, seguraski baietz. Baina nik horrelako engantxe mailarik ez dut ikusi behin. Eta beti izan da Komunioko ohitura hori jokatzekoa, eta... Horten, serio, gauzak. Garbi dago azken urte hauetan gora egin duela, beti ere Fantasy Marka eta Biwenger eta hauek ere asko sortu dira, eta oso fuerteari ira sartzen. Baina urtengoan, sekulako... Ez da buma, ez dakit lehenago ere egiten zuenak, orain ere jarraituko egiten. Gauza, leheno egiten zuenak ere, bestetan baino adikzio maila asko. Bai. Ez dakit gauza hundia irik ere ez dakago, beste evento asko ere ja ezin ditzakegu egin, eta hortaz, hoxe tokatzen da. Eta alde hortatik jendea oso engantxa dut, eta atzo, Baskari mailan bueltan, Baskalostan eta hori besterik etzen entzuten momentu batzutan, eta ni moskeatuen induen egin zen ere gustatzen zait. Gainera bat ere gaizkiz nabil, egia erizor, baino iruditzen zain ja, ez dakit. Sukarra bihurtu erala, bai. Bai. Eta obsesionatzen ez otera. Hor aurreko batean lagun batekin komentatzen nuen, eta grupeto, negozioekin ere eta ekonomiarekin lotutako kanala edo txokoa izanik, hor sekulako negozioa dagoela. Zuk jokalari baten inguruan, ligako jokalari baten inguruan bereziki informazioa nahi ezkero, eguna joan eguna etorri, futbol, fantasy, jornada perfecta, pagina hauetan, eta askoz ere gehiago, askon grupeto, askoz ere gehiago badaude, artikuloren bat egunero dago informazioarekin, publizidadea ere asko lantzen dute eta ikaragarrizko pagina pila daude, eta nik uste hor ikaragarrizko negozioa dagoela, ez dakit agian ja saturatua, baino hor dirua mugitzen dela nik uste garbi. Eta geroz eta gehiago. Bai. Mugitu ze nik orain adibidez justu gaur atentzia manditze eskalatzen ari nintzela asteburuetan asko jutenez kanposantura, egualdiona tokatzen bazait, eta bertan eskalatzen dut musika entzunaz, eta gaurkoan nuen nahiola irratiri jarri, eta tarteka sartzen ditzen marka
markako aplikazioa, ba, partidak nola zigoazen ikusteko, batik bat, nire Yago Aspasek, komunieko Yago Aspasek golen bat sartzen zidan ikusteko, ala ez. Eta sartu partida dik. hori, ba, ez dakitzen. Zertzen Zelta, zein kontra zen? Alabez, bera, ez? Zelta Alabez bat, eta Zelta Alabez batek normalen ez du kartela handia izaten. Eta sartu, eta ia 5 minuturo fantasy markarekin erlazionatutako komentarioa jartzen zituen. Justu, bakizu nola zuzenean, esaldia jartzen dituzten pare bat minuturo markan, eta hor, partida pixkat kontatzeko, eta beti jartzen zuten, partidaren prebian beti, Yago Aspas lleva 8 puntos de media, ez dakiz zer, gomendatzen zein jarri, zein ez jarri. Hori nik ere gomendatuko nik. Bai, gola sartu eta urrengo komentaria, kronistak egiten zen komentaria izaten zen, como va puntuar hoy Yago, ez dakiz zer, Braisek ere kristonpila puntuatuko zuela, gero, eta ez da deskansoan ere zertara inbertitu ere ustez gomendatzen aritu dela, eta azkenen era bat, partida horiek, batez ere partida horiek, ez daukatela aparteko interesi, lotzen dira asko fantasy markarekin. Granada Betis bera ere, gero sartu naiz pixkat ikusteko, ze horre ere fekirre jolazten zian, eta horre ere dena fantasy markarekin lotua, eta ez da nik ere nire lehen guzua bera, inoiz ez duela futbola jarraituela ikusi ere ez duela egin, beti ikusten, bai futbolaz badakietala, baina ez du futbolik ikusten ez dauka Kanal Plus etxan, eta azken 3 urtetan igual ez du partidarik ikusi, baina... Izan ere, fantasy eta joku hauek duten alde honetako bada, hauetan jolasteko eta pixka bat sartuta egoteko, partidua bera edo futbola bera ikusi beharrik ez daukazula. Berdin joka dezakezula, azkenean zure taldea manejatuz, eta bai, futbol askorik ikusi gabe, zure lehengusuaren kasuan bezala, ikaragarrizko bizioa eduki. Hemen... Nei lehengusuak batera ikusi gabe, esan izan dit, ez dakit, pentsatu, igual, Jorge Frutos hobea dek Izak Arcelen baino. Honek nola ez dagutzen dizkik hauek? Hori Jorge Frutos eta Izak Arcelen datenak, eta astero eguna joan eta egunak etorri konsultorioa egiten noski badaki nire oso abila naizela hontan. Hemen esan behar denan aurrean... Arten petxu atera eta dabil, Mikel. Ia 200 puntu atera zizkiotela bigarrenari. Lehengo urtean belarria jetxi bazituen ere, aurten, lidertzan sendo. Lehengo urtean pandemiak ere sekulako eragina izan zuen, ze pandemia aurretin nini joan bigarren. Pero patxalaldia etorri zen. Eta gero sekulako hostia jasonin. Erreala bezalako xa. Bai, realak ere ala jaso zuen egia. Baina horten oso gora nago. Eta horregatik hainbat galdera egiten izkilen guzuak, gaizki joango banitzan ere ingo zizkidan, ze beti izan ez nini futbol zalea. Eredu, lehen guzuarentzat futbol kontuetan, erreferente. Hortan bakarrik izango naiz pentsatzen dut, ze. Eta konduzitzen, ez? Sukalde kontuetan ere, bai. Konduzitzen ere, bai? Horrez. Ez du onartuko gainera, baina egunen baten isilduko diot, lasaion. Hor ere beste apustua bazegok. Bai, hori apustu hori estelarra izango da. Grupetora ekarri beharreko apustua, hori. Mai gainean jarri beharrekoa, Kantabrikora joan. Bai, ez dakit oso gokiaen hemen itzaukera biltza baino. Adibidez, Irunan jendeak gogoarekin dago, gure apustu hori ikusteko bat. Zere Irurako putoa. Barkai ezaguzu, baina, bere motea hori izan da, Bai, esan beharra daukau, beak aukeratutakoa. Bai. Eta beha pixkat alardeatzen duela mota hortaz, ez dago inungo diskrepantziarik. Eta dakiena jakingo du zein den, beraz, hortxe utziko dugu. Hori da. Detaile gehiago hori gabe. Bai, eta bastante kartela ematen zaio, puto hau bera, eta besteak ere, apustu honi, beti xaxatzen ibiltze zaizkigu, eta guk ere, bastanteko pika daukau zen noski, odol bereko gara, eta teu onartu nahi, eta bestea baino, eskaxagoa denik. Zere, volante kontutan, ze biok ere oso zalea gara. Eta askotan grupetora. Ez, saioa egin beharreko hori entzulei galdetzeko
gaia iruditzen zait, saioren bat behar bada, ba hori, ez dakit, autoen inguruan edo... Baita ere, izan liteke, ba hori, bai, ez dakit, kotxe edo auto batzun selekzion bat, edo ze iruditzen zaizkion gaur egungo hibrido, sub, ez dakize, gure iritzi xumea emateko aukera hori, bai. Baina horrek ere, nahi hibrido ez hitzeiten hasteko, hortako. Ez, hibridoak behar bada ez, baina, bueno, etorkizun bat behar bada hibridoek hartua egongo da, eta esatea, ba, bueno, nahi hibridoak pela huiteziak, eta ni gasolinarekin jarraitu nahi diat, edo sub zikin hauek igararezko modadek, eta nahi ekarri kotxe baju eta segurugo bat, tanke bat baino, eta beraz, bai, iritziak emateko saio polit bat egin dezakegu, bai. Gustuko kotxeta zitzeiteko ere. Baita ere. Zaiteke, ba, urte zurte, joan, ba, ez dakit, Laro itamarrekoa markadan, ba, gustatzen zait, ez dakit... Eta behar bada lan gehiago ekarriko du, baina interneten ere bila dezakegu, ba, ez dakit, kotxe ezberdinen informazioa, fragmentoren bat, bideo zatiren bat, eta komentatu eta gozatu motor horruarekin, ez? Bai, egin dezakegu zerbait hola. Nik ere dutzat jarriko nuke YouTubeko Garaje Hermetiko kanala. Bai. Nik ere ez du gure gandikan oso gauza desberdina egiten jarri eta hitz egiten jarruten du. Honek zehozte gehiago batzekik behar bada. Bai, asko daki hori egia da, berare ingenieria, zu bezala, zure isera. Eta, bueno, baina egiten den azken finean, bidetan, hitz egin. Eta ez du inungo sekziori, ba, gaurko gaia ez dakize kotxetaz hitz egitea, Formula 1 buruz hitz egitea, horretaz jarruten da 5 bat minutuz, eta ero azken 5 minutuak hartzen ditu, kotxe eldia aipatzeko, eta hori gusta ez zait. Sekzio hori polita da, bai? Bai, oso polita. Eta horrek ez dauka beste misteriorik, eta guk ere egin genezake, naiz eta ez izan bere jakintzari, baina, bueno. Bai, zer esango nuke. Eta alde hortatik, Garaje Hermetiko aipatu duzun podcast hau, kotxe zaleak batzalete sartu eta bistazo bat emateko... YouTubeen ikusten dute, kanala da. Bai, hori da. Podcastak gero igual argitaratzen dut. Ez, bueno, podcasta diot, bai, YouTubeen da, bai, entzutea ere posiblea da, baina bai, bideoa ere badik. Kontua. Eta, kontua. Eta alde hortatik, erreferente ere, bai, ez dakit asko fijatzen zaren, fondoko musikak oso karismatikoak izaten dira, eta... Bai, kriston pila gustatzen zait. Batez ere hasieran daukan musika, eta gero bere justu kanaleko banerra ere, hola, garajea atea izteko soinu hori ere, karakteristikoa. Eta hitz egiten hasten denean... Bai, esan? Justu, hitz egiten ari garela goen kotxetaz jarruten hasi garela, notifikazio eritxizek mobilean novedad. Dacia Sandero. Mucho más moderno, pero igual de barato. Coches.net aplikazioan nik noski jetxita daukat. Ba, ez bakarrik hauen bideon zalea garelako, baizik eta merkatu ere... Aztertzen duzu? Bai, maiz. Egunero bidatzen ditu dalako kotxeak, pixkat ze prezioetan dagoen jakiteko, eta honako notifikazio eritxizek justu kotxe zitzeiten ari garenean. Hala ere, esan behar daukat, ez duela bat ere asmatu, zenik Dacia Sanderoa ez da behin. Dacia Sanderoa nahiko maila honean jartzen dute bere prezio rangoan, hori, inolako lujo hori gabeko kotxea, baina ez dakit. Kotxe okerragoak ere badirela, Bai, baino, behar bada, ez dakit, mantarekin ibili berrezu kotxean, Kalefaziorik ere zizu jartzen, romano hauek. Baina, bueno, nik uste ez dakit. Edo jarri bai eta igual gabe iritsi. Hori, izan leike. Bai, grupeto beti izan da, denak onartu izan ditugun tokia, nola esaten duzu beti. Bai, azkenean inklusiboa, ez? Uniberso txipi hontan denentzako tokia dago, bai. Eta Mikel, entzuleak aktibo ditugu gaurkoan ere, gure entzuleak belarritik tira genien bere garaian, saltxa pixka bat jartzeko, eta gaurkoan... Hortaz, belarri prest izatetik, hau bizi izatera pasa dira. Bai. Behatz bizi. Behatz bizi behintzat, bai, eta bi iruzkin utizkigu entzule honek, kolaboratzaile izan den Aitorrek, hain zuzen, eta honek dio, Mikel... Zein bitako zein? Altua edo ez hain altua? Filosofoak ere biak dira, ez hain altua esango genuke. Entzulei kolokatzeko ere zaila egingo zaie,
makrobiotika eta mundu hontan murgilduta dagoen gure Aitor. Vale. Horrela esate aldera. Aitor fit. Aitor fit, hori da. Eta honek dio, Mikel, zuk baino talde hobea duela misterren, arratsaldeon gazteak, eta Gabiren lehengusua gonbidatu bezala ekartzeko eskatzen digu gustora entzungo lukela. Horrek ere badik saio bat egiteko ainako aria, Bai, izango dik, ze honek ere gai askota zaki, Honek ere bazkari tapari asko egiten ditu, eta bakien zuten, da, bai, serio jartzu da, gero, bueno, bakizu, juerga asman da honen, gai bakarra izaten da, monotema. Monotema, bai. Eta hortan aditua, hortan esan barra daukat, hortan aditu. Guez bezala, behar bada, sekzio deluxe hortara ekarri bezakegu, bera? Konseju txiki batzuk emateko guri eta entzulei? Ze sekziotara esan zu? Deluxe sekzioa, edo prensa rosa, edo esan genezakena. Bale, bai, hortan izango du. Ez, uste, pentsatuet igual kotxen sekzio hortara. Eta baitare. Asko daki. Baitare. Megan erresaren jabe arroa. Hori da. Arroa esan behar nu, baina arroak nola, gaizki... Hori, orgulloa... Oretsuare eztek. Arroak hori konotazio txarra du, baina arroa izango litzateke ez? Arro dago. Bai, arro dago, baina ez arrotuta, baina arro. Hori da. Gaur ere, beraz, ikasi duzu ez zerbait berria. Bai. Eta, bueno, hortaz, kotxetaz. Eta beste hortaz, asko daki. Eta gero, bestela ere, nik uste serio hitzaiten jarduten danen. Bakila, Bai, nik uste... Entzuten, zuk esan bezala, entzuten dakin tipoa dala. Bueno, askok idea handirik eduki gabe, eta euren artean gu egon gintezke, hitzegin asko egin dezakete, eta entzun gutxiago. Zure lehengusua pixka bat diferente alde hortatik ikusten, serio jarritakoan, berak baino gehiago dakien bat bada entzun, eta bere iritzia aldatzeko kapazidade hori badu. Eta hori, aurreko batean ere komentatu nizun, oso pertsona gutxi dute, Nik neronek ere nere buruangan ez dakit kapazidade hori badeten, denok izate gara burugor xamarrak eta gure hitzak jan eta iritzi aldatze hori ez da erreza izaten. Bai, ni egia esan, zuk planteatu horretik ez nula inoiz, hola, ez zela burutik pein ere pasa, baina, bai, egia burugorkeri hori ez duela, bai, pixka pikatu ezkero eta hola, bueno, bakizu, apustu egin diotunik eta beak txatzen du bera ni baino behar, nahiz eta ez izan, eta hori ez diozu burutik enduko. Baina horre ere iritzi aldatuko du? Hombre, por la cuenta que le trae. Aldatu beharko dik? Bai, aldatu beharko dik, porque eske azkenen ez du besterik izango. Errealitatearen aurrean. Jasoko duenakin, bai. Baina, gero, zearena, gauza serioaz edo, gauzetaz jarduten ari garen anizketan, hortan, bere ikuspuntua ez da, azkenean batzuk izaten dute ikuspuntua eta ez dute aldatzen ez. Bai, ikuspuntu itxi bat. Etxetiak arkitelako, edo nik ez da gizerregatik, atzore izan genitun. Gai batzuk, ikuste dena, batzuk iritzi aldatzea oso zaila dela, ez beraiek burugorrak direna ati bakarrik, baizik eta ez dakit, hau etxetideak arkitelako. Etxeko doktrina. Bai, doktrina. Doktrina. Eta, bueno, hau esan da, lehengusua justu, alde hortatikan, bai da tipo bat, ez dakit, besteen iritziak ere kontuan hartzen dituna, eta bere pentsakera alda dezakena, edo ez dakit pixkat gogoetan egin dezakena horren inguruan. Eta hau esan da, entzulek eskatzen badute, eta lehengusuak baiezkoa badio, grupeton izango da bera ere, guk gustu handiz hartuko dugu, esan dugu bere aditu esparruak zein diren, bai neska kontua, edo bueno, ligoteo kontua, edo eta bestela autoak, eta bai, nahi badezue, hemen izango da, bera pres bada. Hau esan da, eta pixka bat ja 3 ordu laurden ere bagoaz hemen kontu kontari, pelota ikusi aldek. Ni bazkaldu lezitin gaurkon. Oino, baraurik oraindik?
Bara hori, bueno, atzo, bakizue, zenolako paia ederra egin zuen, bazkaltzeko, eta gaur esnatu, desenteko galbanarekin. Kaka. Eta txokora jetxi, eta ze Mikel, atzo sekulako paia egin omen nuen. Gaur ere egin dut, Beste bat egingo dek. eta osoari, behar. Eta egin bai, tajanez? Egiten ari nintzen bitartean azkenen nik uste platerka bat aina arroza jandetela. Hor ere pekatua izaten dek, bai. Sukaldari txarraren trukoak egiten dituko hor, bai. Hoi ba, gaur iganda izan da gaina, ama ere bitartean ari zen, biharko konejoa ere gixatzen, da gero ogia sartu dio noski, saltxa probatuz, gero kontatua konejo puxka ere barura joan dek. Beraz, ez dut bazkaldu, konbilen artean, ez? Kakotxen artean barkatu. Naiz bazkaltzera eseri. Baina bazkaldut dut. Hoize, baina bazkalduta jan, indet. Ados. Baina goze puntua dagoeneko egin da. Nik ere gaur gozaldua da, baina bazkaldu bentsat, bazkaltzera eseri naiz, baina orain, bai, ordu hontan ja goze puntua etorri zaigu guri ere. Horregatik, orduan, ez dakit azkenengo gai bezala ze planteatu nahi zenun. Pilota, aipatzen izun, pilota ea ikusterik izan duzun gaurkoan? Horren aurretik, apustu kontua isteko, ez dakit enteratu zaren edo notizia izan da, Harria 5. plazetatik erretiratuko dela. Bai? Bai, eta erretiratzeko errezilgoa, bai, neiko diru egingo zuen edo jakintzak, aspertu dek, hau. Eta erretiratze aldera, apustua ez, baino... Apustutatik erretiratu da. Ez dakit plazetatik jartzen zuen, ez dakit apustutik edo jaialditatik, behar bada apustuak, baino... Ez que bain igual pentatroiarekin eta hola, ez dakit ez zuten liga bat edo federazio bat edo la sortu, ez? Ez dakit egia esan nola dauen gauza eta zer den retiratze hori, baino plazetatik plazak utziko dituela aipatu du, eta hori egiteko apustu edo reto bat, azken reto bat jarri du. Hori dio bera bentsat, 1 kiloko harria 10... Egun hortako azkena izango da. 1 kiloko harria 10 aldiz jaso, 10 kana erdiko moztu, eta Zegama Aizkorriko mendi maratoia 6 ordu azpitik. Bueno, favorez. Kosta beharta joala? Nik ez dakit 1 kiloko harriak eta horrek zenolako esforzo suposatzen dute. Nik kalkula bota ditut eta aizkorarena eta harriarena nik uste ordu erdian egingo lukela. Ez dakit. 5 ordu erdi. Ez dakiten nik neronek egindako kalkuluak. Baina kontua zer da, 6 orduren barban behar dula hori dena? Bai. Osea, ez da 6 orduz jetxi behar duela Zegama Aizkorriko proba, baizik eta 6 orduren barnean hori denak behar dituela. Hori da. Dena barne. Zaila. Honek ze egingo Zegama Aizkorri? 5 ordu erdinez? Azteko pixu horrekin ezin du egin. Beso zuztarroiek karga dute, bai. Finduko da. Makalutxa dek. Makala, baina guk finasko ikusi izan genuen Usabalen saunan ere, Eta git, oroitzen zaren, zurekin zen edo beste batekin, baina ikusi genuen da fina zegoen, Ez dakit, baina... Ez zait iritzen da... Aia. Oso zaia. Txominek minerri irabaztearen pare, behar bada. Bosterdi oso denbora exigentea dala uste dut. Nik ez dut egin eta... Referentziak oso ondo ez dazkit, baina ez dakit, bai, erreza ez du ematen mitzat. 42 kilometro egite utxa karga horrekin. Bai, bueno, hau ere, iria baino buru horra izango da, eta... Seguru, urruti ez dela eriko, baino... ez dakit. Bueno, erretiratzeko apustu polita jarri dio bere buruari, sufritzeko goa badi bintzat. Bai, eta... Arritzeit horrelako apustu bat inda gero, ja erretiratzea. Ez dakit nik. Ez dakit. Hor... Apustutatik erretiratzeko ere beste apustu handi bat egiteko gogoa alima okazu. Oindikan apustutarako gogoi zeizuera bat itzali, eta... Hor... beranduko, bueltatuko da, seguru. Hor, esan beharra dagoena ere, apustu hauek ikaragarrizko gastu dautela. Bereziki aizkoran egurrak eta erosteak, ikaragarrizko diru xauketa ekartzen omen du, eta
behar bada diru gastatzen nazkatu da, ze harriak ez dakit nik uste apustu gehienak ere galdua ditula, ba, bolasa astirekin eta bere garaien egindakoak, irabaziak asko ez, eta behar bada diru galtzen aspertu zaigun mutila. Bai, zuzenki apustu horrekin igual galdu egin du, baino gero irabazi duena ez dakit. Publizia egiteko baliatuko zuen, zebeak ez dakit, bera den enpresa, o bera bertan lanean aritzen den edo, baina nik goatzea zara Tolosan egin zuen azkenengo apustu hori, zezen plazan egin zuen apustu hortan, bezperan nik ikusi nuen, egurrak batera eta bestera eramanez, Peruko, ez Peru edo, ez, Bai, beti izaten du patrozina hori bentsat. Ez, bera ez da, baina, bueno, bai, behar bada hor. Bai, beti Peru ez dakiz zertzen eta nik uste nuen behar bada enpresartako jabea edo izango zela, baina Peru balin badakit ez dela bera, ze badak izan den bertako nagusia. Baina, ba, seguru badela, sozioren bat eta hola, piensostiba, Peru, olako mundu hortan sartuta gongo da. Ta... Bai, informatikoa ez tek. Etekin aterako zuen. Informatikoa ez tek. Eta apustuarekin itxita, pelota aipatzen izun, ikusi alde gaurko partidua. Da, jarri teukit, baina ikusi asko ez. Ikusi ez, partidu... Jaka gustuko dut, eta... Jaka, hosti jau, ondo dago, oide jokatzea, bai. Behatzi bat hasi zaio, nik hoi hasieran ikusi dut, eta gero pixkaia utzi dut, gero etorri zaio, 13 ere ustete ondirela. Bai, eta 16-13 eskurdia bera aurretik ere, bai. Eta gero 13tik goita ira zuzenean. Bai, eurren. Eta bai... Ez dakit, pixkat, hemen nola, ez dute nola gehiagik ikusi, eta enaizen inolako aditua zer. Ez ni pelotan izatez oso txarra naizela, baizik eta gero jakin ere ezakit asko. Hortaz, pixkat prensa rosa eginez, nik ikusi ez direla agurtu, partida daukadutakon. Ez? Eta aurpegira begiratu ere ez. Bia joan dira zuzenean botilleron tokitara, eta... Eta posible, seguro? Ni kera harritu dit. No, begira ez zitzaizun pasako agian eskua eman duten unea. Oso arraro iruditzen zait? Igual pasa egin zait eskua eman duten unea, baina emango zuten por cortesia, porque gero jundira botillerotako tokira eta kruzatu dira paretik eta ez da begiratu ere, baina izan da... Bueno, hor... Ikusi gero, tartea balin badukazu eta entzuleren batola ikusten ari bada edo ikusi badu, ea zer iruditu zaion, ze Aitor. Nik uste da, Aitor, zubakarrik entzuten hariko zela. Lau markatzen dit, badirela entzuten ez dakit, itzalean daude. Atera, Arriazpitik saigutu zer rediritu zuen. Hau gora dator. Hau olatu aparretan da grupeto. Aurreko asteko igandeko saioak izan zuen, ja, 67 kustaldi edo ez dakizen bat izan zituen. Bai, ikararizko saltza izan genuen saioan, errevoluzioa barne, eta bai, exitoa etorri zaio saioari. Ba, eta... Lanean jarraitu beharko dugu gor. Zuzenean lau baldin baditugu, ba, zenbat ikustaldi lortzera iristen garen. Baino, eta esaten nuena, orduan zuzenean entzuten ari zaigunetako batek ikusi baldin badu partia, ba, idazte zala, ze iruditu zaion zen, atentzioa eman dizuen zen, nahi behintzat ikera garrizko atentzioa eman dizuen. Bai, horralare nik uste, partidu baten ostean, elkarren kontra jokatuta, batek irabazita bestea etxera, beti mine egiten du, por cortesia esaten demezela ematen da eskua, eman hoi da, eta nik uste, hitz egiteko gogo handirik ere ez dutela izango, eta behar bada, lagunak ere ez dira izango jakata eskurdia, baina adibidez, finaleko egunean ere, Altuna eta Jaka oso lagunak izanik, enituenik berriketan edo bakoitza bere bolara, eta bueno, irabazitako apozik, eta bestea triste. Baina nik uste ere ez dela momentua, ez dakit, elkarrekin hitz egiten hasteko, edo... Ez, baina, beraien jarrera iruditu zaitola... Ja, ez dut ikusi egia esan, behiratuko dut, bai? Baina ez ondo horitzen, nola izan den, baina... Eta berriz ere, hori esan da, berriz ere final bera. Altunaren mamua bueltan dator. Bai, pozuko nintzake berriz ere Jakak irabaziko balu. Eta Jakak, gaur beste behin ere harritu nahuena, Jakaren inguruan,
eskurdia peloteoa mentzat eta jokuan sartzen zirenean dantzan, karagarrizko abiaurarekin pelota, eta berriz ere nik uste finalean susto latza emateko kapaza dela. Favorito nik uste behintzat oraindik Jokin jo beharko dugula, edo ez dakit katedrak zer esango duen, baino argi, ze honek behin erakutsi zuen zer egiteko gai den, Manu-Manistan, zer egiteko gai den erakutsi du Lauterrikoan, konfiantzaz gainezka dago ikararezko jokuarekin eta grupetoko saioa ezela olatu aparretan, eta argi bigarren txapela ez badu eskuratzen. Bai, aipatzen genuen orain hilabete bat edo ezak zer izan zen, uste buruzoreko final horren atarian eta final erdietako partietan eta horrela, Jaka nik beti esaten nuen sekulako 6 puntua zegoela eta nahi ikeragarri gustatzen zaidala, eta bere alde txarra hori izaten dela, ezin izaten duela asko denbora luzez bere maila mantendu. Baina regularidade hori lortzen ari dela iruditzen zaiz, ja 2 hilabete punta-puntan daramazki. Ez ahaztu, Iraian oso flojo zebilela uste dut. Ez ahaztu, Manu-Manista atzeratu egin zela pandemiaren gaiagatik, eta atzeratu zelako sartu zen buruz-buruko txapelketan, zelenago gaixotasunen bat izan zuen eta gaizki ibili zen, eta ordutik ona, hori, ikararezko mailan erregulartasun osoz, baina erregulartasun hori top-topean gainera. Bai, mantentzen ari da. Eta, nik uste eta hau aprobetxatuz gero igual, hemendik, ez da, hilabete batzutera forma alduko du, eta igual behin ere ez du txapel gehiago hori lortuko, baino hola, erreskadan bi lortzea ikeragarri izango litzateke, eta hortxe du partida batera. Askorik esperago gabe gainera, eta bai, partiduan aukera askorekin nik uste. Bai, ui esan behar nun, ze guain favorito, seguraski altuna izango da berriz ere, baino kontuz, seguraski diru orain banatuko gongo da. Aurreko... Eta Lauterdian gehiago behar bada. Gaina Lauterdian izan da. Bai. Eta hor, Jakak nik uste txartela binakakorako ederki eskuratu duela, eta hemen saltxak nik uste jarraitzen duela, ze gaurkoan Iker Irribarriak erakustaldia irabazi egin du, erakustaldia behar bada ez, baino ikaragarrizko jokuarekin dago. Atzo Daniel Elezkanok ere maila oso ona eman zuen, eta hor aurrean, ez dakit, oiarren arteko borroka izango da lauko horretan sartzeko. Bai, guk ere ideia hundirik eukia ni behintzat, ja pixkat aurre ikusi genuen hori, Nola Elezkano eta Irribarriaren artean egon zitekeen binakako txapelketa hortan sartzea, ze gauza dauden bezala Jaka ez dut kanpoan gerat utziko dutenik. Ez. Ja, ez da final bat irabazi duela, baizik eta orain Ia ezinezkoa. Elezkan hori egin zietena ezin dute berriz ere egin, ze ez da buruz-buruko txapelduna kanpoan uzten ari zarela bakarrik, baizik eta ja Lauterdian ere finalera pasada, eta horrek jamate dizu beste status bat. Hortaz nik uste Jakakia aseguratuta duela bere pasea, edo bere parte hartzea datorren txapelketan. Hortaz, bai, ematen duenez behintzat, Irribarri eta Elezkanon artean egongo dira gauzak, alaren nik ez dakit, nahiz inongo aditua. Eta gaina badakit, pelotari bat, enpresa bat eta besten artean, hor pelotari trukea edo izaten ari dela. Bai, hori aipatu behar nuen. Bai, Mari Ezkurrena eta zearekin. Rezusta, baina Rezusta gaur aitarekin kontutan eta Aimarrekin jarriko ote duten Aimar xaharraren azken urtea izan daitekelako? Izan liteke, ez da pareja txarra izango. Ez? Izango luke bai, erretiratzeko urtean txapela jaztea. Bai, guain ere, asko ez ezkio faltako, egia esan. Ez, egia esan. Kolekziorako bat gehiago. Lekua beti egiten da, ez? Bai. Eta hor esan dezu ez, saltxan badabiltza, Mari Ezkurrenari ez dakit, txapelketarako bakarri kontratu egin ote dioten, baina Rezusta orain Baikorekin jolastuko duela esan dugu, mugimenduak badira, eta ez dakit, jolasten segitzeko intentzioa dute bentsat, frontoiak utxak, pentsatzen dut oraindik dirua galtzen ariko direla, diru sarrera, telebistakoak izango dituzte, baina takilan bat erez,
Baina, bueno, fantasiren batero asmatu. Hori aipatzea, aztu zait, esan dugu ikaragarrizko negozioa dagoela fantasia hauetan, eta lagunark bere garaian hori zion, pelotakoren bat sortu beharko diagula, izango zuela tiroia? Ba, izango zuen. Bere garaian pelotako kromoa bezala. Mikel Goñita. Kromo latzak ituan. Markako zifra hauetan sartze bagara, zebereik zifra asko moituko dituzte, ez diru aldetik, esan nahi zut, ikustaldi aldetik, eta ez dakit egiten dute, previa jornada 13, eta hor jende asko ikusten du, baino pelotaren inguruan ez da horrelakorik, noski. Baino ez dakit... Demandarik ere ez dakit hainbesterekorik dagoenik. Publikoa ere behar bada, beste perfil bada, igual adin medio aztarxogoa, ez dakit. Izan daiteke aukera beste publiko mota bat erakartzen. Bai, jende gaztea sartzeko, bai, izan liteke, bai. Bai, ez dakit. Eta ez jende euskalduna bakarrik pelota ezagutzen duena, baizik eta, bueno, beste kirol bat, bega, apustu egingo du. Jendea bakizu apustutara zenolako engantxa dute goten den. Eta kriketa bada ere jolasten dute. Kriketa edo snookerra, ez? Snookerra, ni apustutara nahi sartu, baina ni nahi dute ikusten hasi, eta ez dakit. Aurrekoan lagun batekin podcasta saioa entzun zuela, eta berak ere Roni Osulibaren historia komentatzen, pixkat impactantea zela, bera drogaiktua izana, eta guraso alkoholikoa, eta bazituela atzetik, eta bai. Ez dakit, berak hori esan zidan, baina etzikan garbi bera edo bere gurasoren bat, edo ez dakit, baina bai, pixka bat historia ilun xamarreko tipoa bentsat, eta historia pekuliarrekoa. Bai. Baina sekulako talentukoa, Messi Osuliban, bai. Bestek ez dakik ikusten. Bai. Bestek ez dira jartzen, ez dakit ni besteri badagon, kontrariori baduen, baina... Eta hauek esan da, asteburuari errepaso ederra eman diogu, ez dakit gaien bat geratun zaizun, bai, entzuleak ere gozeiz izango dira pentsatzen dut, orain arte hitz egin duen entzulea behintzat bai, honek, ez dakit, inglesa bezala goitxamarra faltzen dik izan ere, eta agian alde egin du, hasiko guan, porritxarekin. Nik uste ja falta hongo dela, bai. Ere mijo edo holako elmatik gozuen dut. Bai, hori ere obedek azkar janda pakea. Eta aztu. Disgusto aztu. Oidek. Bueno, ez bada Mikelek ez badauka ezer gehitzeko, ni ere gustoera geratu naiz, haua ere ja sekatu zaigu, gozea etorri zaigu, saio politan ikuste, kirola behar bada, beste batzutan gehiago landugu, baina gaurkoan, beste ekitaldi handi batzuk izan direnez asteburuan, ari hortatik joan da gaurko saioa. Eskerrik asko, Miguel, zure komentario eta puntualizazio ikaragarriengatik, astebururo lez ez? Bai, eskerrik asko zuri, aukera mateatik, kalean juntatzez garen ez, hemen komentatzen ditugu gauzak, gaurkoan atzoko juerga zein izpide, ez dakit gustatu zaizuen entzuleok, behar bada kirola gehiago nahi zenuten, baina oitzen joan beharko zarete, zen ikusteet hemendik aurrera igande guztietan... Asteburetako tonika bihurtuko da. Bai, espero dut, nahi dut behintzat. Eta, orain justu fetxa hauetan, pixkat aldatuko zaizkigu egunak. Bakizu 24, 31, hor, osteguna tokatuko da. Bai, eta gainera Gabonetan ere denbora libre gehiago, eta saio bereziren bat ekartzeko ere aukera izango dugu, beraz, grupeto entzuleek ikaragarrizko materiala izango dute, gozatzeko. Bai, ez diak jatzeko modun izango, hasi que, beraz, datorren asteburu arte edo urrengo saio arte. Eta hau esan da, hori, eskerrik asko entzule hori hemen izategatik, zuek etzarete kejatzeko egongo, gure materialarengatik eta gu gutxiago, azken saioetan, erantzun ona jasoa ditute egindako podcastek, eta hori esan da, espero dugu honek pixkanaka gora segitzea, grupeto honek martxa hartzea eta denon artean, orain arte bezala jarraitzea, eta urrengo saioera arte.